2023a zoriontasunez eta osasunez hasteko gomenditzuak ezagutuko doguz. Lekitxoko udalak aho batez onartu dau Maderas de Lekeitioko lurrak herriratzeko prozesua hastia. Urtia San Silvestre lasterketa solidaritzuagaz amaitzuko dugu eta hiru erregien kabalgatiagaz hasi. Urteko askan udaletik albistegizan 12 hilabete honetan Likitxon pasatakuak errepasatuko doguz. Udabarri itxurako giruagaz amaitzuko dugu urtia eta hasiko dugu 2023a. 2022 urtia amaitzen dago eta urte barriari atiak zabalduko dotzaguz. Jai girua nabarmena da dagoneko eta askok familia eta lagun arteko afarejakin ospatuko dabe urte barriaren hasieria. Ospakizun horretan nahi barikorik izan ez daizen alkohola edanez gero kotxerik ez hartu. Era berian, askan urtietan piroteknia erabiltzeko ohitura handia hartu da. Zuziritzen zalapartak herritxar askorengan eraitzen daben molestizez gain, zutiak sortzeko arrisku handia be badakar. Jakina da, gainera, animalizak be asko sufritzen dabela, honek erabiltzian sortzen dirazen zaratakin. Beraz, piroteknia ez erabiltzia eskatzen da herritxarren eta herrizen segurtasuna bermatzeko. Lekitxoko udala osatzen dugun guztion izenian, 2023 urtia modu ezin hobian hastia opa dotzuegu. Urte barrion. Abenduen 22an eindako osoko bilkuran, Antzori zeluntzeta eremuan dagozen lurrak, hau da, Maderas de Lekeitio enpresia euantokiza eskuratzeko prozesua hastia erabakieban aho batez Lekitxoko udalak. Antzori zeluntzeta eremuen azalera Lekitxoko herrigunien bestegua da. Gainera, bere kokapena eta ezaugarrizak kontuan eukitza, etorkizuneko erronkari aurre eitzeko estrategikotzat hartzen da eremu hau herriratzia. Udala eta lursaien jabia adostasun ekonomiko batera heldu dira, lurrak 1.350.000 eurotan erosteko. Eremua eskuratuta gero, lehengo pausua lurra birnaturalizatia izango da, jatorrizko egoerara bueltateko eta balizuan ipintzeko. Gogoratu urtarrien 7 arte eskolape aretuan Antzori zeluntzeta eta baitza Sumatzeta San Inazio proiektuen erakusketia bizitzateko aukeria daukazuela eta bertan zeuen ekarpenak eta proposamenak einalizateko bebai. San Silvestria urtiari amaiera emoten dotzon lasterketia solidarizua izango da urten. Abenduen 31an izen ematiagaz batera, lasterketako parte hartzaileak zein beste edozein herritxarrek Likitxoko elikagaizen bankurako janariza emoteko aukeria eukiko dabe. Lekitxon biharrizanak daukezen familia ugari daukaguz eta guztizon artean lagundu aldotzagu bizi duinago eta hobiago eukitzen. Abenduen 31an Emon Janareza plazan. Urtarrien 3an, arratzaldeko 5 ardizetan, Sumatzeta San Inazio proiektuen arduradunak eskolapeko erakusketa aretuan egongo dira, proiektuen azalpenak zehaztasunez emon eta zalantzak argitzeko. Bestalde, urte barriza hasi eta gitxira 3 ergiak Lekitxora etorriko dira. Urtarrien 5an, arratzaldeko 6etan, ergiak itsasotik helduko dira trakatan elkartien kabalgatara. Gero, zaldi gainean, kale jiran jungo dira erresidentzira arte, geure nagusizak bizitza, eta gero frontoian gozokizak banatuko dabez. Urrengo egunean, 12etan, erregiak eta olentzerok bonbilloneko kabalgatan parte hartuko dabe dendarik alian hasi eta Lekitxo osua ziarkatuz. Urtia amaitzen dago eta 2022 honek irudi asko itxigaitzuz. Orokorrian urte ona izan da. Barriro ben normaltasunera bueltatzeko eta geure eguneroko ohitsurak berreskuratzeko balio izan da bena. Albiste politx eta unkigarrizak be itxigaitzuz.
eta neutzako be, arrauteko momentu bat, ez da? Eta bixi guztirako geratuko esatena, klaro baiatz. 300 urte baino gehiagoko festan lehenengo aldiz ez da benetako antzararik izango. Eutsi egin dio, playoffean azkarrena izan da. Giza sentimentuak sortzeko izan daitezala. Leritxarrok beti dugu geure honena emoteko sasoia. No puede usar esta calle sin permiso. Que tenga un buen día. Los otros no hacen esto. Los de los camiones blancos. ¿Por qué son solo los marrones? Y no es un comentario racista. Cinema, el peor vecino del mundo. Otto Anderson alargun kaskagor eta tematia da. Familia alai bat aldameneko etxera mudatzen denean, Ottok bere oinetakoaren orkoia aurkituko du, Marisol. Cree que tiene que hacerlo todo por su cuenta, pero sabe que nadie puede. Lekitxon bizi? Herrizan erosi? Danok irabazi. Gaur zerua lainotuta egonda eta eurila sarriago egin dau. Temperatura maksimuak bajatu egin dira. Bilargoitxian zerua hodeitsu egongo da, baina egunak aurrera inala ostartiak zabaltzen zungo dira. Hego-mendebaldeko haizia bolada gogorrakin ibiliko da eta temperaturak gora ingo dau. Udabarri itxurako girua gazamaitzuko dugu urtia. Zeruan, tarteka goi-hodei batzuk baina giro eguzkitsua izango da nagusi. Hego osagaiko haiziak zakar joko dau eta temperatura maksimuak oso suabiak izango dira. Urtia antzeko girua hasiko dugu, zeruan goi-hodeiak izango doguz, baina giro argia izango da nagusi. Hegoaldeko haiziak zakar jarraitzuko dau, eta ondorioz temperatura maksimuak suabiak izango dira barriro be 20 gradutik gorakuak. Hurrengo astetik aurrera girua guztiz aldatuko da. Fronte hotz batek temperaturen beherakada nabarmena eta eurila ekarriko dau. Epe luze baterako hotza bueltatuko da, beraz, urteko askan eguna eta 2023ko lehenengua ondo aprobetxatu familian giro ezin hobian. Beste barik, zorionak guzti jori eta urte barri hon.